bai, guk etzen gongan 600a baitena, eta orduan jo nintzen egun baten trafikora ia zer egin behar da karneta aterateko. Da, esan osten, teorikako azterketa eta gero praktikoa. Da, praktikoa non da deustun egiten zana, Zainazion Division Azul kalean. Da, jo nintzen egun baten, ikusten, eta ikusi nauen ze ariketa mota diren azterketakoak, eta, bueno, haue nik Zeberion ingo torita, naure etzion doan, orduan kotxe gitxi bilte ziren, Zeberioko puntan, eta etxean ensaio kotxeagaz, eta gero buruz ikasi nebazan teorikako test guztiak, eta, papelioa beten eban, orduan kostea eta zen, 500 peseta bakarrik. Eta lehenako ataren karneta. Claro, gero seminario joan nintzen ean, esan hotzen Mikeleri, Mikel, karneta aterot, eta, bai, karneta. Berape baukon 600 orduen, tire, berak lehenago atera eta, ni baino, zarragoa zan da. Egun batean politi izan zen, ez da noskun, ez tipa, beste batetan, ni zikren jo nintzen, Zamudioko San Antolin ermitan mesea emon beharregoen Mikelek. Esan osten, etorri hai mesea erasoten San Antolin ermitara. Posik, beragaz, gure zuzendari espirituala zan da, joan getzezan beragaz, eta, mese hori eraso, eta mesa hostianan egozan tertuliatxu bet, oso polita, bertako Zamudioko jente jatorragaz. Da gero, atzera derigurantzian, atzera barriro. Oseke, karneta terozu, da, bai. Bi egun ikusiko no geroten duen kotxea hobeto. Da, esan osten, atera isu burue, bentanatik. Da, peietzeroan nik kotxean errudea, errei zuri-zurien ganetik. Eta, atera buru eta efectivamente, Mikelek Antxebe, errei zuri-zurien ganetik errudea, da, Antxebe, bere, hori reto, zer kutzuri eukana, demostra guztan, Antxebe, berak, karneta atera dola, esan ez, berak zuzen eroten dela erraitik kotxea eta badakila nondik eroan. Barra batzuk ingendu zan, da gero derigora danok posik.